11 San Martin eguna, herri txiki batean izan zen jarduna, dena jendea leia jende euskalduna. Aio hoiene jende euskalduna, ura zen egun pasa gozatu genduna. Aire, etxar! Garaian dena zen galdera, senyorita parea ungoa ote da, lasturretale batik etorria gera. Aio hoiene etorria gera, genezaken guztia zuei eskaintzera. Berriz zen bedena dantzan, helduak harinagin gazteak balantzan, eta debatere inguruan bazan. Aio hoiene inguruan bazan, hiruak belaunaldi elkarrekin plazan. Iluna batzu zen talotua desira, tangota paso doble doinuen diztira, kontatzeken ederki gau hartako gira. Aio hoiene gau hartako gira, gurasoak entzuten egongo ez balira.